gaur sentipen onarekin edo bai, nik ustet beti gorako saioa egin nula, hasieran 8ko hondian egia igual lehenengo bertsoa ondo juntzala, baina gero Unai Agirrek botazian erantzunarekin nire kolokan utzi nindun, eta bueno, gero nik ustet hor pixkat eustea tokatu zela, eta gero ja 8ko txikiko 3. bertsoan edo ja hartu nun, ja ni sentitu nintzen, eta ja hortik aurrera bai gora egin nuela, eta ja bakarkakoarekin ba oso gustora, ez? Eta bueno, ematen du jendeare horrekin gelditu dela, eta gaur bakat asetasun sensazio hori atzo ez nukana. Bueno, ez dakit, ni bakarka eroso sentitzen ez normalean. Gustatu dut zait ariketa hori, badaki dalako bueno, denan ere esku dagola, eta onerako edo txarrerako azkenean zuzera saio hori aurrera eta garduna, ez? Eta gero gaina, bueno, nik pasaitu dut, ez dakit, 4 urte Abaneran kantatzen, eta gire esan ja nekatu xamarran egon Gipuzkoako finalerako Abanerarekin. Sentitzen nuen nire burua, ez dakit, azkenean doinuak inekatu egitezea, eta doinua berak eragiten du kantatu garrezun hortan, ez? Eta beti bertxokera oso antzekoan otenen bilen edo banokan sensazioa. Eta, bueno, neurri bereko doinua hartu dut, baina bueno, beste ikutu bat daukana. Eta atzo banokan hor kantatzeko eta motivazio hori baneukan. Eta, bueno, gero entrenamendutan eta nahiko ondo jun izan zait, eta gaia gustatu zitzaidan. Eta, bueno, ondo atea zen. Bueno, gustatzen zaidan doinua da, eh? Eta bueno, estilo kontuan eri gustatu ite zait, ba, bueno, estenak deskribitzea edo... Igual bukaeran gehiagik kargatua, egia beti saiatzen gara bukaera kargatzen, baina ba, bertsoan zehar gauzak esaten, bertsoaldiak egin dezala aurrera edo estenak aurrera egin dezala, eta hortarako Abanera bat ba, neurri bezala egokia, eta gero Abanera doinu bezala ere bauka ba, bueno, olako indar bat edo, ez? Ateratzen momentutik, ba, doinu horre baka magia berezi bat. Baina asko erabilizko magia hori ere gastatuz joaten da, eta bueno, nik ustet hoen dela 4 urteko Euskal Herrikoan hasi nintzenean, ba, zeu, hoen dikan banukala horro betzeko tartea, Gipuzkoakoan ere nik ustet, ba, bueno, bai laurdenetan eta final aurrekotan ondo baitu nintzela hor, baina ja finalean bueno, nire burua nekatu egin nuen pixkat. Bueno, banukoan kezka pixka bat, eh? Bueno, aurrekoan gaina berrian edo agertu zen denboraren kontua eta hasteko. Eta, bueno, denok estrategia desberdinak erabiltzen ditugu, eta nik hiru bertsoak hasi aurretik pentsatzen ditut. Eta, ba, bueno, lagundu egiten dit gero bertso bakoitzean ze esan eta zer ez, eta, bueno, azkenean bakarkakoan hori da sekretua. Informazioa nola kudeatu, eta historia aldez aurretik badaukazunean, publikoari nola jun hori kontatzen, ba, bueno, publikoa harrituko du modu baten edo publikoa interesatuko du modu baten. Eta, orduan, ba, bueno, nisa jatzen ez, hiru bertsoak aldez aurretik prestatzen, eta bueno, lehendabizi etorri zitean nahi izan zen, baina bertxoz bertxo joan nintzen lehenengo bertxo etorri zitean lehenengo, bigarrena ondoren eta ba, hirugarrena azkenik eta bai, nahiko ondo. Bueno, gaia entzun nunean, bikote hori imaginatu nuen, ba, bueno, ez dakit arazo daukatena eta komunikatu, elkarri komunikatu ezin diotena. Eta ba, hortik abiatu nintzen, eta bueno, imaginatu nituen afaltzen, estena hola izan zen, eta bueno, saiatu nintzen altzan ondoen hori deskribitzen. Bai, ez dakit. Txapelketak berez badauka arrisku hori, ez? Beti saiatzen gera aldan bertso honena botatzen, baino esaten danean baino gehiago akaso ba teknikoki ez erortzen, errimak eta bereziki zaintzen eta askotan bertsoak beradakan ba bueno, envoltori horrek edo jantzi horrek barruko edukiari eragiten dio edo eragiten duna barruko edukia ez hainbeste zaintzen ere kasuan mintzat hori da gertatzen dena, ba, ideak eta hain freskoak ez izatea. Eta, bueno, nik uste pixkanaka askatzen joan nintzela, ja hamarreko txikirako nahiko askatuta nengola, baina bai 8ko handian eta bai 8ko txikian, bueno, gero jendearen gana etzan iritsi agian sensazio hori, baina nik banukan ba, lehorte sensazio bat. Bueno, gure artean asko komentatzen genuen zerbait zen, lertzera joan behar genula edo bueno, espektatiba desente sortu zituen saioa zen. Ja, zozketa egintzen momentutik eta jendearen agotan ba, zebilen saio hori. Eta, bueno, guk ardura hori sentitzen genuen, ez? Saio hona egiteaz aparte lertuko zen saio bat izan behar zuela, eta, bueno, gure artean nik uste laguntasun desente lortu genuela, honeko gertu den ginela elkarren gandik, eta horrek lagundu zigun saioa aurrera eramaten. Eta gero, egia da, seikotetik inorretzela erori inungo momentutan. Eta beti egontzola ofizioren bat edo zerbait lertu zena pixka bat. Igual saioa bera
berandu ulertu zen igual kartzelakotan, baina ba aurretik ofiziotan eta bai egontziala detaileak eta bakoitzak utzizula beretik, ez? Eta bueno, ja holtza baina sentitzenunean zure inguruko jendea ere eroso xamarari dela kantatzen. Ba bueno, zure buruari ere laguntzen dio presio hori kentzen. Bueno, ez dakit, neri gustatu dituz ezkitolako erronkak eta bai ikusten nun saioan ba zeudela, bueno, olar de xente zeudela eta eozeinek irabazteko moduko saio bazela. Eta bueno, neri gustatu itestean berez maila ona dakan saio hortan ba nere burua ikustea eta sentitzea, bueno, ea ba gainezen besteen pare ibiltzeko edo ba bueno, ba ofiziotan eta ba ez dakit, Unai Agirre bat edo golpe de xenteko bertsoaria, Irazure bai, Silbirare bai, Oian Epereak ere golpe handia dauka. Eta bueno, ba hor nere burua ikustea estena hortan eta ba bueno, gustatzen zitzaiten eta nik erronka bezala neukan saio hau. Baina bendera lau urtero ustaritzen antzeko saio bat tokatu zitzaidan nahiko fuertea. Eta bueno, neri uste mesede egite ditela bueno, saioa berak eskakizun handi okitzak. Ni bertsoa bizidet... Nik ez dakit kalkulatzen zein bardan eta zerrez, eta neri etorri zait bertsoa edo etzait etortzen, eta esan nahi gauza bat eta inoizen ez iristen esan nahi eten hori esatera. Nire bizta guztian hori da bertsoak dakan frustrazio puntu hori, ez? Eta txapelketa batean ere zaila zuk aldez horretik neurtzea ofizio bat hasten denean eta ba, gai hau da eta bueno, zein goet ba, seiko media bat lortzeko. Ez dakit, nik bertsoa oso bapatean bizi eta kantatzen nahi zela sortzeten zerbait bezala eta ba, batzuk esate dute ez arriskatu edo arriskatu edo ez dakit, nik arriskatzea edo ez arriskatzea bertsoa beti da arriskutsua, beti gabiltza ari baten gainen eta nik behintzat ez dakit kalkulatzen, nik beti aldeten guztia ematen dut. Eta gero egia ja saioak, bueno, desorientasun hori, final laurdenetan jendea dago ea nor erortzen den begira, eta final aurrekotan ja jendea dago ea nor sartzen den edo ea nor jotzen duen goia. Eta, bueno, igual hori da bi fasea berizte dituna, ez? Eta publikoa berare, ja erortzen den hori ikusteko baino gehiago dagoenean jotzen duen hori ikusteko, ha, bueno, bertsuariak ero hori nabaritu egiten du, eta nik uste donantzako, bueno, mesegarri dela energi positibo hori. Bueno, ezagit, bizitzako momentuak izaten dira. Eta... Momen dela la urte, txapelketan nagusia iritsi nintzen nahiko... Gipuzkoako bigarren egin unen emaldiz. Oso gaztei nik uste toainik ez nekila ez ze bertsoari motan nintzen, ez bon, nire buruan enun ezagutzen. Inguruan ere espektatiba handia zen, eta nik uste ba, oso azkar hasi nintzela entrenatzen. Eta akaso eniola nire buruari sabaia ondo jarri, edo nula jakin ulertzen, ba, bueno, bakoitzak leku baten ondo egiteak ez duela esan egin beti ondo egiteko ez duenik edo eta bueno, ba, nik uste jumintzala ondo neurtu gabe neuzkan indarrak eta aurten, bueno, ja urte batzu gehi hori bazkagu eta bizitzan ere bueno, ba, 19 urteekin txapelketak zure espazioan eguneko 80 betetzen baldin badu ja 26 urterekin beste gauzatzu bete egoten dira eta bueno txapelketa berak denbora gutxiago betei, baina egia bertxotan prestatzeko ona dela irikite egotea, buruari entzutea eta esperientzia horrek ere laguntzen duela, ez? Eta bueno, nik banekin badakit bertxotan nola egiteten eta zein den nire maila eta noraino iritsi naiteken eta ze puntutatik aurrea ezin duten egin. Dudan, ba, bueno, kuadernoa berandu gero ezta izan da pixka, nire buruari eta, bueno, fresko iritsi gara utxabelketara eta, bueno, daukadanetik kantatu eta ez saiatu ez daukadan zerbait egiten. Bueno, nik uste bakoitza bere kuadernoa eta bere ideak antolatzeko moduak izango ditula. Ez dakit, ezkenean askotan galditzen dute, ez? Txapelketan nola prestatzen zute eta ze egiten zute eta ez dugu erantzuten, baina ez da gure sekretuak ezkutatu nahi ditugulako, truko badagolako eta truko hori inori eman nahi ez diogulako. Da, ezkenean txapelketan ondo edo gaizki aritzeko momentu hori emozio momentua da eta asko da irikita egotea eta ba, irakurri ikusi kalean zer dagoen zure lagun artean ze komentatzen den eta igual lagun arteko elkarrizketa tonto batek ofizio bat salbatu dezake. Ordan nik kuadernoa saiatzen da, bueno, holako gauzak biltzen eta ba, bueno, gero errimak eta bai lantze ditut eta ba bueno, bakarkako xente egite ditut baina kuadernoan bat batean egin gabe. Fiskat estutze joteko. Bueno, ez dakit, azkenean txapelketa bera itzaki bezala hartu gara uste dut, ez? Askotan gelditzea txapelketaren bueno, parafernalia guztian eta
ba, bueno, aurrera zenek, atzea zenek, zenbat jende jundan aretora, zenbat jende estan joan. Eta azte zaigu, ba, dies, atzoko saioa Altsasun zela, Altsasun Nafarroan dagola, Nafarroan egoera konkretua dagola. Bueno, bertxoskoen mugimendu sendoa dagola txapelketaren atzetik. Euskal gintzaren zatera ez diala segurasko urterik onenak. Segatu behar degula, ba, bueno, espektro zabalago hortan jartzen eta ba, bueno, txapelketa hartzen aukera bezala, ba, bueno, mundu guzti horri mezu positiboa bidaltzen saiatzeko edo behintzat txapelketa ospakizun bezala hartzen duen jende horri ba, ospakizun bat ematen. Eta zentzu hortan ni saiatzen ez daukadan onena ematen eta bueno, ba, plazan beti saiatzen gara dakagun onena ematen, baina txapelketak aukera ematen du plazan emango ez dugun plus hori emateko ba, jendearen espektatibak ere desberdina dirilako, ez? Eri Altsasuko saiorak juteko motivazio bezala horre balio izan zidan, ba, bueno, Nafarroan kantatzeak eta bueno, urte hauetan desintetoko zain Nafarroan kantatzea eta badago bertso saioak oitzen olako euforia puntu bat, ez? Bueno, saiatzen dira zapaltzen, saiatzen dira ukatzen, baina ba, bueno, azkenean bertsoa berak jendea batzeko balio du eta ez batzeko bakarri balio du batzeko hitzaren inguruan eta zerre positiboa sortzeko. Eta bueno, nik mezu hori nahi nuen eraman, hasierako agurretik. Bueno, ez da git, lehen komentatu dut kanporaketetan jendea goten dela begira ber nor erortzen den. Eta, bueno, justu baina aurreko Gipuzkoakoan zalantza askorekin bukatu nun, igual saio osoan ez, baina bai momentu batzutan nire gure ikusen nulako nerbia kontrolatu ezinik edo erortzen. Baina orain arte behintzat nik txapelketan neukieten bertuta ondina igual izan da, ba, brillo gutxi eukidan saiotan ere, ba, enezerako bertsoai bat ofiziotan bereziki golpea handikoa edo ba, bueno, jakin izan dut ez erortzen edo eusten ba, txapelketako saioa hartzen nahiz eta bertso gutxi izan fondoko karrera bezala. Eta bueno, ba, ulertu, baina ez zaizu aukera etorri, baina urrengo ofizioan igual etorriko da edo igual urrengoan edo ba, bueno, pazientzia hori ukitzen jakin dut eta nik uste hori dela, bueno, ez dakit, Altsasuko saioa momentu batzutan hori izan zen sekretua eta beste saio batzutan ebai. Bueno, hotzak ematen dizu distantzia bat, eta gero ematen dizu zerbait oso positibo izan daitekena, baina oso arriskutsua ere bai. Eta da, adibidez, Altsasuko saioan 800 lagun dauzkazu aurrean, eta denek pentsatute zerbait importantea esan behar dezula. Eta bueno, ez da beti importantea esaten duguna, baina ja posizio hortan jartzeak niri laguntzen dit, bueno, pixkat, ba, bueno, ingurutik urruntzen eta nire barrura begira jartzen, ba, igual gertuko ez dakit, gertuko harremanetan edo ezin deten modu baten, ez? Neri adibidez, nik uste txapelketan eta normalean nire honena txapelketan ematen detela bertsoa faritan eta oso publikoa oso gertu dukitzen nire pixkat lotxatu edo egiten hau, edo pixkat burruka inbar den nire buruaren kontra. Eta txapelketan burruka hori ja ez dago, ja holtzare egotzea momentutik, bueno, badakizu publikoak errespetatuko zaitula. Bueno, askotan, umetan hasten zea bertxotan ala erabaki gabe, ba, bueno, beste batzuk futbolen hasten dian bezala, ba, gustatzen zurako eta denbora pasa bezala. Eta ja momentu bat iristen da 18 urterekin, eskolartekoa bukatzen direna eta bueno, basamortuan ibiltzea tokatzen dena. Ba, ez da gazu plaza fijo hori, eta bueno, ja zure erabaki da neurri baten bertxotan segio ez. Eta nik hor, zalantzak izan nitun, ez bertxotan segio ez, baina bai, ba, bueno, zenba denbora eskaini nenion bertxoari edo plazari berari. Niri bertsoak asko ematen ditelako, bai bapatean, bai idatziz, asko laguntzen dit. Eta, bueno, 18 urterekin ja neurri baten urte bete pasanun bertsoarekin erdia aserretuta, baina, bueno, gero horrek balio izan dit, pixkat, kontu, prozienti izateko nik erabakia dela bertsoari izan nahi nuela, ez? Eta, bueno, aurrean egote hori nola kudeatzen den, pff, ez dakit. Prozienti izan da aurrean gaur zuza dela, eta bihar beste bat egongo dela eta batzu adibidez nik puntu gehiena ni jaso nitun, baina puntu erantzun baten zalantza inun adibidez poto inun edo ez. Eta hori bezain simplea da gaur elkarrizketan egiten diazu, baina segura asko apote egin izan manu beste bat egin gozen dion ez. Eta bertxoak hori da daukana, ba, gauza askotan. Beti izan ez oso lotxati xamarra edo irikitzen kostatzen pertsona. Eta, bueno, ba, okitzea horrelako tresna bat bertsoak idazten jakitea edo holtzara atera eta ba, bueno, kantatzen gai baten aurrean kantatzeak ematen dizu barruak askatzeko modu bat, eta
eta gero batez ere bertsoak ematen duena da inguru bat. Gure aitak guri bertsotan erakutsi zigunean umetan, zigun erakutsi bertsotan bertsoari izan gintezen. Erakutsi zigun referentzi batzuk aukien itzan euskal kulturan ingurukoak, eta, bueno, nortasun bat ematen dizu horrek, eta berak pentsatuko ez duena zen gu segiko erunik bideo honetan, eta bueno, bertsoak emaizkigu lagun asko, bertso eskola bat eman zigun, kezka batzuk eman dizkigu, nozio batzuk, kuriosidade handia, neri bertsoa kuriosidade handia ematen dit mundua ulertzeko, eta zain, neri bertsoak asko ematen dit holtzatik kanpo ere, eguneroko bizitzan. Handia. Bueno, eta ez bakarrik bertsoari jardunean, Ba, egia aste gure iristen denean, ba, bueno, momentu enten suertea daukat plazetatik eta deitzeko, eta bueno, oso gustora joaten ez, erralako zein lekutara joan, eta ba, iluntzeko zortzitan ezagutzen ez dezun jende bat, goizaldeko ordu bitan, ia betidanik ezagutuko bazenu bezala ukitza zure ondoan, eta ba, bueno, zure gandik oso desberdinaren jende bat, edo oso kezka desberdinazkan jende batekin afarioa konpartitza erralako. Baina hortaz aparte, adibidez, txapelketak hori da daukan gauza honena, gure artean elkartzea, bueno, entrenatzeko, eta azkenean entrenamenduak ematen duena da, ba, bueno, zortziko handian edo zen gai jartzen baizute ere, gero lan hori egin eta eseritakoan, ba, entrenatzen egean seiok edo izketan jartzen gera, bueno, gaiaren atzean dagoen tematikaren inguruan, ez? Eta netzako elkarrizketa hori dira, benetan, ba, bueno, bertso gaitzak ematen dizkidan gauzaik honenak. Bueno, ezakit, jendeak hitz egiten du, eta jendeari iritzaio, ba, adibidez, kanpora eta tira hasi azulako, bakarkako bat nahiko borobilatea zaizulako, ba, bueno, ez dakit nobaino iritsi behar azula, ez. Nik uste, jendeak uste duen lekutara nio ni ezin ezela iritsi. Nire mugak, ba, bueno, 18 urte dauzkazunean, urtetik urtera asko da bertxotan hobetzen duzuna. Nabaritu egiten zu diferentzia hori. Eta behin ja urte batzuk pasadianean eta, ba, bueno, pixkat, zure bertxokera finkatzen ari zeanean, muga batzuk ere ja agertzen zaizkizu. Nire mugak nahiko gertu sentitzen ditut. Eta, bueno, altxasuko saioan baude gauzatzuk hobetu nahiko nituzkenak, baina ez dut uste hori baina asko saio hobea egiteko gaina izenik. Eta, bueno, netzako txapelketan, ja altxasuko bakarkako guztea, bada, ez, enaiz asetzen horrekin, nire urakin aserren aholako gauza batzukin, ba, ofiziotan eta izan ditun gauza batzukin, baina, bueno, olako beste zerbait utziko banu final aurrekotan, bueno, gustua egongo nintzateke eta bainako nukena da bukara arte burrukan aritzea. Eta nire burua txapelketan sentitzea, ba, bueno, azkeneko momentu arte.